Kaixo, egunon denoi, zemoz? Bueno, nitzi ernaiz, bai, eta gaurko bideoan eskulan bat ingo izue, bai? Hauski izango da eskulana. Komuneko paperakin, bai, komuneko papereko roiarekin, bai, igel bat ingo egu, bai? Ta gero, igelak insektoa jatzituzte, za, jatzituzte. Ba, ebli bat ingeten ben paperakin, eta bila, kari baten bidez lotuta dengo ya, gero, eskulana behin bukatuta, ba, pixka jolazteko honetik, bai? Hortako behar dago materiala izango da, komuneko papereko kartoi bat, bai? Igelaiteko, gero, folio berdea, gorria eta txurila, bale? Igelan gaineko azala jarri diteko, zea, beharruko parte diteko, bai? Igela beharruko parte diteko gorria, eta gero kartoia ebili diteko izango da, bale? Hasiko behar, tuko dukaren zea kartoi bat, bale? Komuneko papereko kartoia, eta kartulina gorriakin hasiko naiz. Egin behar duguna da, bai, hau birbildu eta hemen barruan jarri. Bale? Barruan, bale? Igelan barruko parte egiteko. Baina pegatuta ingo dugu, bale? Kolaki pegatuta. Habe ba. Nik ja zea, kartulina batzuen zea tamaina kartuta azkar. Zuek gero kolmoa hartu, bai? Eta neurriak hartu, bale? Hola biribildu, ez da gero moztu, bai? Bai gorriakin, bai berdeakin. A ber ba, biribiltzen hasiko naiz, baina kontu ondirekin, ez behatzeko. Bale, a ber, pegatu inguetu behin ondo. Gero ikuste bale mazu ez, zehose sobran tirakazutela, gure izakartu eta amozen dugu, eh? Bale, igual pixka kartuetika, pixka paperateatzea baka. Ordur, gure izakin moztu ingo dugu pixka gero. Bale, a ber, pixka txukun dugu dugu. Bale, hau ondo pegatuta daure. Gauza bera ingo dugu, berdearekin, bale? Igelan barruko partia ingo dugu, oain gapoko alde ingo dugu, bale? Venga, pega, kola jarriko dugu nire, bale? Venga, eta kontu ondirekin. Venga. A ber, hau ondo pegatuko dugu gaini bai. Venga, a ver. Vale, mondo pegatuta, andadilla. Omen bugairan igual pixka kolan jarriko dute bai. Vale, igelan barruko eta kanpoko aldea eginda. Bai? Oain, nik behintzat hemen ja eskuk moztu ditut ja, bale? Bi eskuak. Eta hankak marraztuta dazkate bai, bale? Hauek izango dira, blase. Hemen dazkatik gran eskuak, hauek ja moztuta dazkatera, eta oain hankak moztuko ditut, bai? Bai, marrazki bat indet hemen, nigeran oina marraztu, eta oain, folioa doble paella partian jarrita, bale? Moztu ingo, eto la biatatzez ezkin.
Kontu zibili ez, muitzea gero beko papera, eh? Azkeneko behatzai forma emango diot. Vale. Beira, hanka queremos putar. Pista luze hainek gero bale tokio pitzeko. Bai, peatzeko orduan. Vale, hemen txutziko ditutak eta besuak. Vale. Eta baina hemen dikan, papera aprobetsatuz. Vale, begia egin goitu. Tapoi bat hartuko, Bia. Hortzitako pasetako tapoi hartuko, txikia. Vale, arkatza bai. Eta ingoetena da, begia marraztu. Vale? Parte handiekin, eh? Vale? Mostu ingoetago, eh? Ondo txiko de papera, zerortzeko, bestela. Vale. Begia kortxe azkar. A ver, hau dena bazartu ingo duen. Hemen, txurilla behar detuen. Hortzetako pasetako, beko parteak in. Vale? Berriro boro biak ingo ditu. Vale? Borobila pixka txiki guai zebar du, bale? Nerdean gainean jartzeko da. Ikela nola begi handi azkan, ma pixka resaltatzeko ingo dugu, bale?
forma nago jatu da dipixka. Bale, eta bain, kola pixka tartuta. Bai, hemen jarriko lebegi hau. Hora xe. Hau bai pegatik mode. Hortxe. Bai, rotuladore batekin, bale? Begiko barroko parte ingo jo. Goro bitxiki bat egin ez. Bai? Bueno, ba. Igelan begiak hankak eta besuak osatuta. Bai? Orain ni paper txuriak ine bai? Tripa bat marraztu edo, bale? Zueko hori jau limakaztu edo, nahi bazute gero marraztu, marraztu edo bai. Bale? Hau igelan azteko partean jarriko dugu gero. Bai, hemen txutziko dut. Bai? Bale, igelako zera eta guztiak ditan azkagu. Orain, ingoetena da eulia. Bai, hemen txakar nik ere du bat. Bai? Orduan, kartoi hartuta, alde bat jarretza da, orduan min berdu nena bakarra maztu, bale? Osa, alde bat bakarri margotu. Zortzi bat marraztuko lehenbizi, bale? Zortzi bat. Borobila, lehenbizi, azteko borobila ginen. Beko partia pixkar podologo ezatia. Eta gero goikalekoa, bane, txikisegoa. Bai? Hola xinez. Baina, moztu ingo dugu. Venga, borro bil forma mando yo boli de bai. Venga, ya está bien. Txukutin guetu bai. Bale, pixkatu betuko eta hau. Txurriak ale, gauza horiek, bale? Gatzi den tarte horiek, margotu nuen berriro. Eta baina horiei egala falta zaizkio. Bale, hemen paperian, bale, paper txuri batian, zein gode, bihotza, bale, bihotza bat marraztuko den. Bale, marra bat erdian jarritan.
Eta guain hau xe moztuko ditu guain. A ver... Vale, te voy a enviar la rítica monstruo, ¿vale? Moin hementxo bazkak, higelan egalak. Bai? Higel hartutan. Bai? Ari hartuko eto, bai? Bai? Eta horratza batekin zulo bat ingo dut. Bale? Vale. Horratza pasako ez, eta jaera berian aria jarriko jote bai, bale, eus diai. Venga, aria guztiz pasatzea. Vale. Kora pillo bat ingoetan, doblea bastare. A ver, lebizio horretu agate bako, Igela joain, oza, euriai, egala jarriko izkiot, bale? A berra. Igarra nire gala jareko jo. Ez dugu egal osua peatu biar, erdi epeatzeakin ekoa da. Bai? Ebli, ametxo dakagu. Ariak ilotuta dakagu laia. Bale? Ordu noain? Igarra osatze bukatuko dugu. Bai? Horatza ez dugu beharko jo. Bale? Lehenik eta behin? Bai? Tuboa, hemen azpitik, hola, bai, aplazatuko dugu pixkara. Hola, xe. Bale? Horain, hanka jarriko izkiogu. Bai? Hemen txe, más o menos. Beste hanka. Bale? Hanka luzia india gero ondo peatzeko. Bai? Bale?
Bale. Oain, joen azpian. Sabela peatuko diogu. Bale, pixka disimulatzeko hau dena. Tripa jarri diogu, bai. Bale, eta guen zelo pixka tartuta. Bale, beko partea peatuko dugu, bale? Bale, hau behatuta utzi dugu gora. Bai? Oain, esku jarriko izkiogu. Hortxe. Beste eskua jarriko dugu guai. Gutxi gora bera, lehori nian. Bale, esku jarrita. Eta guain egik pegatuko izkiogu, bale? Erdila bakarrik pegatuko dugu, bale? Kole mango jo, bale, bakarrik begi erdiai. Bestia, egiten utziko dugu eta. Hola, xe. Bestia. Bai, pixuenak aformatzen nahi da. Eta oin euria pegatuko dugu. Bai, hau xe bera, motxo guada da. Zero pixatatuko eberiro. Hemen harian jarrikoek, enzea, zelua. Vale, eta guai, guai barruko aldean sartuko dugu. Bale, behin jatena peatuta daura. Bai, zuen egin batzuta, kolore pixka gehiago eman. Baina bizi izako zamure igela, bale? Bai, hau xe da. Bai, bueno, espero gustatu izana, eta bero gain zuei. Zuekin oain etxian. Animo ba, eta mugitu etxian.